Kaixo, barkatu, ondo zaude? Nire izena Mikel Izarralde da eta 35 urte ditut. Etorkizuna iragartzen dut eta zeruan daudenekin harremanetan jartzeko gaitasuna dut. Medium bat naiz, hori da nire lanbidea. Mikel, medium bezala definitzen duzu zure burua. Bai, hala da. Zer egiten duzu zehazki medium batek? Bueno, ba, medium batek da, daukan gaitasuna da, hori, ba, zeruan daudenekin, mundua utzi dutenekin, ba, hitz egiteko. Eta beraien bitartez, ba, mezuak, etorkizuneko informazioa eman ahal izateko. Baina medium bat gainera da, igarlea ere bai. Eta orduan, ba, bai txikikoki eta bai energiaren bidez, ba, pertsonan inguruko edo tokien inguruko informazioa jasotzen dugu. Hau da, oso normala, denok garatu dezakegun doai bat da, ba, bestia bezala. Ahots kordak denok dauzkagu. Eta orduan, ba, solfeoa eta hizkuntza hau denok ikasi dezakegu, ez? Batzuek gehiago desafinatzen dute beste baina. Baina ez da hola izkutuko ezer eta ez da hola pekatuan dagoen ezer eta batzuei bakarri tokatzen zaien zerbait, ez? Zu noiz konturatu zinen, ba, doai horiek garatu zenitzakela edo nahi zenitula garatzea edo zenitula? Bai, baina txikitatik euki ditut izugarrizko sentipenak, inkluso norbetek ikutzen manin duen, ba, segun pertsona horren bihotza eta nolakoa zen, baina nahi sentitzen itzen gustora edo mehatxatua edo ez, baina ez nekien zer zen eta ez nekien nola eman forma, ez? Baina beti da nik ume umetatik euk ditut etorkizuneko bizioak eta sentsazioak eta inguruan neukan jende bat, batzuetan uste nuena erreala zela, beste batzuetan banekien etzirela errealak, baina ez nekiena zen besteek ez zituztela ikusten, hori beranduago konturatu nintzen. Baina ume umetatik eta itxulapikoa apurtu eta tarota erosi nuen, oso gazteik, ba, mala urterekin, ama urterekin edo, gurasoen izkutuan. Ezu, Mikel, horre guztia zuren erabezaroan eta gaztaroan eragina izango zuen, ez? Bai. Arraroa sentitu izan zea inoiz? Bai, da ez. Esan dezakegu, batez ere, 11 urte arte, beti eukidet. Jolastiko jendea, ikastolako jendea, eta inguruko jendea beti berdina, ez? Orduan haiek ohituta zeuden, ba, bueno, Mikelek hau egiten du, eta hau da, Mikelek egiten duen zerbait. Baina egia da hor, instituto aldaketa bat eukin nuela, ba, hor, hirugarren rem egita tokatu zitzaidanean, bazakit, 15-16 urterekin edo, eta hor bai izan zen oso zaila, zeren bai hor aurkitu nuen, bari, hain normala, iruditzen zitzaienak asko zirela, eta zeintzen konturatzen ba, jendearen zako agian batzutan mehatxu bat zela, eta abar, ez, gero denak jakin zuten, ez, denak maitasunan inguruan galditzen etortzen ziren atxedenean, eta inkluso beste gela batzutako, beste ikastetxe batzutakoak ere bai, baina beti izan ez oso ezberdina, oso sentikorra ere bai, eta horrek ere, ba, bai, arazoak eman dizkit. Eta hori izan zen gutxi gora bera 17 urteren bueltan, ba, pixkatu katzen eta izkutatzen eta hasi nintzen ani, ez? Nonbait irakurria dut, gaztetan, txikia zinela, bai. Hilerrira joaten zinela, anegotea. Bai. Ez da, munduko gauza ohikoena, ez? Ume batek egiteko. Nire adineko lenguzu gutxi ditut, nirekin jolastu zezaketenak, hori izan behar dut alde batetik. Baina baita ere beti, bilatzen nuen ezakit nola baita ere bakarrik egoteko otilo arbolan igota, oso haitze, oi, zeran, etelatura igota, eta askotan hartzen dituen txakurrak, eta joaten nintzen hori olatzeko ama berkinai errezatzera, konezio oso berezia dut nik olatzekin, eta oraindik gaur egun ere egiten dudan zerbait da, askotan pixkata agobiatua, edo triste, edo urduri, baldemanago joaten naiz aningurura, eta jartzen izki oloratxo batzuk ama Virginiari, eta egoten izan meditatzen, arrezatzen, ez dakit. Beheni txikitatik sentitzen ditzen nahan eroso. Inkluso hilerri ere joaten ditzen. Eta egoten ditzen, nire txakurrekin, lapida garbitu, bueno, ez da nire refugioa eta txakurrak ere ziren nire, ez dakit, nire aliatuak edo nire laguntxoak, ez? Noiz erabaki zen duen guzti hau hartu eta zure ofizio bihurtzea? Agian izango zen hor 2003an, nire egiten nituen tarota erakurtzen nuen,
ja egiten dituen konsultatxo batzuk, baina 2003an hor Donostiako esoterismo aretoan, udaran, ezagutu nuen Marilyn Rosner, berak bahitu egin ninduen, eta esan zin, Kanadara joateko berarekin 6 hilabeterako, doai ban nuela, garatu gabe eta garatu beharra nuela, ez? Eta, ba, bueno, ba, 2004ko apirilean dena utzi eta berarekin joan nintzen. Eta, bueno, ia, 2 urte eta piko egon nintzenan. Gero, bueltatzera Donostiara eta, bueno, eguneroko bizitza arruntera, kostatu zitzen, saiatu nintzen, ohiko lan bat izaten berriro, baina destinoak esan zin, ez, hori ez dakire destinoa. Zela, Mikel? Ba, egiten nuen Euskaltelen, Euskaltelen erreklamazio departamentuan. Egiten nuen azan, ba, Euskalteleko ordutegietan, Euskaltelen lana, baina libre nuken ordutegian konsultak. Eta eukin nuen kotxe istripu bat, eta bajan nengoela, aziz ditzen konsultara jendea etortzen, iragarri gabe, inorri zer esan gabe, bueno, eta jendea etorri zen, azizen etortzen bera bakarrik. Eta orduan hor, klar ikusi nuen. Eta ofizio hortatik bizi daiteke? Bueno, ni saiatzen ez dena legal egiten, eh? Alta eman da Hacienda, ondore dana, eta hor dukezu hori bez, eta IRPF, eta Gipuzkoako aldundia, eta gauza mordo bat ordaindu beharra. Baina, bueno, pentsatzen dut baietz. Zintzoa izan da eta gauza kontu eginda, bai.